Zagardoan hotela, kupela, kupela, zaindu ezak horrela. Barrel, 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 the Sagar Hotel, barrel, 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 barrel. Kupela, kupela, Sagardoen hotela. Txotx! Eta hartu dugu txula eta hundia. Tripa batetako. Tripa batetako, baina karo, horretarako kantatu behar duzu ondo, mesedez. Igor, joango gara, bera labaitutakoan, orduan, bera hartu ezazu ja, zeure kantua prest daukazu gutxi gora beraz, da? Más o menos. Más o menos, menos es más. It is love, but me is love. Gizon polit bat baina zurea zen, ez dakit guztiekin gogorako naizen, lagun bat eta biok arpegin espotzen, horretik gaten Mesedez, ja ber, Igor, baina mesedez hartuz baitez letran, mesedez.